Ba, usuen naiz, getariarra, eta beti gustatu izan zait jardineritza, eta natura, eta hori dena. Erdi mailako ziklo formatibo bat indet, Fraisoron, jardineritzakoa. Eta ikusten dut ziklo hondek aukera emateziala, bi urte zehonda ikastetxe honetan, gero zuzenian lanian hasteko eta prestatuta etorkizun batian nire enpresa irikitzeko, dituen helburuak bete india. Nire asmoa da, enpresa bat montatzea kaleko jardineritzana. Ikastetxeekin beti eukidet oso erlaziona, eta naiz da ikasketak bukatu beti ondia prest, edo zer gauzetan laguntzeko, zerbait behar izan ezkeo prestatzeko, edo nahiko ziklo kompletua, zeren danetik ikasi den, landaria produziten ikasten dugu, arte florala ikasten dugu, inkluso eraikuntzako materialak, nolain invernadero bat. Nik praktikak 3 tokitan egin ditut, invernadero batzutan, landare produkzioan, gero nintzen baita ere jardinero batekin kalian lanean, eta Eslovenian egin dituen baita ere praktikak Leonardo beka batekin. Gehiena gustatu zaitena Esloveniako izan da, noski. Zeren lan egiteko beste modu batzuk ikusitut, gobaino askoz jardineritza kultura gehiago dakate, eta oso aberasgarria izan da niretzako. Emakumea izateagaitik nik pertsonalki, eta ez dut ezauten inor, eukidunik inongo arazoik ziklo honetan, beste edozein bezala ikasteko. Atxurra hartu eta baratzen ibili berba ezuren, neskaken kapazagea hori egiteko. Animatuko nuke jendia lanbide heziketa egitea. Lanbide heziketa oso eraginkorra. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.